Eguerdi on guztioi eta ongi etorri 2023ko Lauazeta sarien banaketa ekitaldira. Gogo bizia genuen bai eguna usuokin batera ospatzeko. Agintariok, gonbidatuok, epaimaikideok, ekitaldiaren antolaketan ibili zareten langileok, parte hartzaileok, ongi etorri guztioi. Ongi etorri baita ere, gaurko egunez Lauazeta saria eskuratuko duzuenoi, jasoko duzuenoi, eta aurreko urteetako sarituei eskerrik asko gurekin egotearren eta batez ere euskararen auspo izaten jarraitzearren. Aurten ere, Esteban Deurkiaga Lauazeta poeta omenduz, poesia sariak, ikusentzunezko saria eta ohorezko saria banatuko ditugu. Eta gaurko irabazleak nortzuk diren ikusita, seguru Lauazeta bera ere postuko litzatekeela euskararen sorkuntzak duen bizi indarra ikusita. Ekitaldia ondo hasteko, ikuskizun berezia antolatu digute Esaz taldeko neskek. Musika, dantza, harmonia eta mugimenduak batuko dituzte datozen minutuotan. Zuekin guztiokin, Esaz taldea. Eskerrik asko Esaz taldea eta segidan hitza luzatuko diogu Euskara Kultura eta Kirol Saileko foru diputatuari zurea da hitza Leixuri Arrizabalaga Arruz Andrea.
Aldun nagusia, batzar nagusietako presidenta, alkatea, sailburua, bestelako herri agintariok eta lagunok, egunon guztioi, ondo etorriak Lauaz eta Sarien ekitaldi honetara, Foru Jauregian Bizkaitar guztion etxean. Bizkaiko historian eta bihotzean dagoen berealdiko figura omentzeko alkartu gara, Estepan Urkiaga Lauazeta. Honen bizitza, grina, konpromiso eta berbarekiko zein ekintzarekiko lan nekaezinaren adibidea izan zen. Lauazeta bere idazkera zorrotzagatik eta egin behar politikoagatik idazle bat baino askoz be gehiago dugu. Aitatutako konpromisoa eta lidergorako aparteko gaitasuna euskal nortasunaren testigantza garbiak dira. Gaur, euskal kulturarekiko eta hizkuntzarekiko zaletasuna ospatzen dugu. Ekitaldi honek euskara esparru guztietan erabilteko erronkaren inguruan hausnartzera gonbidatzen gaitu. Kasu honetan, aisialdi eta denbora librearen esparruan. Euskara hizkuntza bat esese, Bizkaiko balioen eta nortasun bereziaren erakus leihoa da. Poema edo liburu bat irakurriz edo film bat ikusiz aurkitu geinkez gure historiaren eta kulturaren aberastasuna eta sakontasuna. Sari honen bidez, euskararen sustapen, zabalkunde eta normalizazioan egindako ekarpenagatik nabarmendu diren pertsonak publikoki omentzen dugu. Era berean, poesiaren eta ikus-entzunezkoen arloetan sortutako euskerazko lanak eta euskerazko kulturgintzan aritutako ibilbide bat be balioan jarri gura dugu. Bestalde, memoria historikoak Lauazetaren pertsonaz eta ondareaz gogoeta egitera gonbidatzen gaitu. Memoria, errespetua eta bizikidetza. Ezinbesteko oinarriak dira guztion artean etorkizun sendo eta oparo bat eraikitzeko. Mugarri esanguratsu bat be azpimarratu gura geunke. Lehenengoz, Bizkaiko ahaldun nagusia emakumea da, Elisabete Etxanobe Landajuela Andrea. Aniztasuna, inklusioa eta berdintasuna. Lurralde guztian banatzeko eta zabaltzeko eta danontzako lurralde hobeago bat eraikitzen bidelagun izan daitezela. Sarituei, sortzaileei, euskal kulturaren eragilei guztioi eskerrik asko zuen lan eskergagatik, gure nortasuna bizirik mantentzeagatik eta Bizkaiko zerumugan inspirazio argiak izateagatik. Eskerrik asko eta gozatu historiaz, kulturaz eta aitortzaz betetako sari banaketa honetaz. Gozatu. Sari banaketari ekingo diogu eta 2023ko Lauazeta poesia sariak banatuz hasiko gara. Dakizuenez, bi kategoria daude, bata 35 urtetik berakoei zuzendua eta bestea 35 urte edo gehiago dituztenei zuzendua. Gazteenen kategorian, epaimaiak aho batez erabaki du irabazlea hau bezalako poema ederrengatik. Berriz ernalduko dira ipurtargiak eta kantu herrikoi bat nola, ustezko geure etxe bakoitzean ez ezagun berriak agertuko dira eta nola ba ez diezu harrera egingo. 35 urtetik berako zailean, 2023ko Lauazeta poesia saria Fast Fatum poema bildumaren egilea den Libe Goitia Artetxe Andrearentzat da. Zatoz mesedez. Egunon guztioi, lehenik eta behin mila esker saria aitortu diadazuen guztioi, niretzako oso garrantzitsua da. Egia esan, nik baneukan erdi diskurtso txikitxo bat edo prestatuta, nahiko pesimista zena, baina aitortu behar dut unkituta nagoela alde batetik duela gutxi lankidetzan aritu nintzen ezazeko kideak ikusteaz,
eta bezala batetik egoera honegatik, beragatik. Beraz, nire aldetik esan ezekeran gauza bakarra eskerrak ematea da, eta esatea askotan bizitzatik edo idazkuntzatik edo sorkuntza mundutik itxadon behar dugun gauza bakarra hau existitze da hau ematea den era berdinan gaur egoera hau eman delako eta badelako bakarrik eskerrak emana ditut, askotan izelako gauza oso handiak eduki behar bizitza honetan esker honekoak izateko. Beraz, eskerrik asko eta zorionak nire beste kidei ere bai. Zorionak, Libe, eta guazen orain 35 urtetik gorakoen poesia sariarekin. Oraingoan ere epaimaiak aho batez erabaki du irabazlea nor den, entzun. Ama, egunero egiten ditut gauzak hilda egon ez zaitezen. Gozaltzen dut zitarekin. Gutxien espero dudanean zure ahots zehatza ezagutzen dut besteengan. Lan egiten dut, maite mintzen naiz. 35 urtetik gorakoen poesia saria, poema liburu bat irakurtzeko jarraibideak poema bildumaren egilea den Angel Erro Jimenezentzat zatoz, zorionak. Bueno, eskerrak, liburu atera dut, Ez dut nik ere zer prestatua ekarri. 35 urtetik gorako entzako sari hau, ez hain gorako ere. Eman diatenei eskertu nahi diet, oso pozik nago, liburu hau Bilbotik edo sortu zelako, Blas de Otero Angela Figuera poesia lehiaketa irabazi zuen, eta horrek bide eman zion ateratzeari, eta orain neurri batean Bilbora, Bizkaira itzultzen ari da, eta ni berarekin batera. Gainera, gero konturatu naiz, poemetako batean lauaxeta agertzen dela, eta segurunik berari ere zor diot, bere babesari edo euskal poeta guztiok izan badugun lauaxetaren babesari ere zor diot hemen egotea. Gero oso eskertuta egotekoa da poeta batentzat edo poesian aritzen dut batentzat poesiari eskainitako sari bat egotea garai bateko urre aroa pasatu omen zaiolako poesiari, baina nire ustez, hizkuntza batera edo hizkuntza bati lotuen dagoen literatur generoa da. Bertatik, hitzetatik, hizkuntzatik beretik ateratzen da, eta hizkuntza berean gelditzeko aukera gehien daukan generoa delako. Hori da, nik behintzat uste dudana. Eskerrik asko eta beste batera arte. Eskerrik asko eta zorionak, Angel. Behin poesia sariak banatuta, ikusentzunezkoen lauaxeta saria banatuko dugu. Aurkeztu eta baldintzak betetzen zituzten lanak 16 izan dira, eta guztien ezaugarriak eta merezimenduak aztertuta, epaimaiak aho batez erabaki du memoria historikoari buruzko dokumentala egin duen sortzaile bat aritzea. Beren arbasoak erorien haranetik erreskatatu nahi dituzten familiei buruzko dokumentala da memoria lurperatuta. Eta lan honengatik, 2023ko ikusentzunezkoen lauaxeta saria Oier Plaza Gartzia jaunarentzat. Zorionak.
eskerrik asko Bizkaiko Foru Aldundiari, sariagatik, eskerrik asko benetan. Eta eskerrik asko bai, Esteban Urkiaga Lauazetaren memoria bizirik mantentzeagatik sari honen bitartez. Nik bai ekarri dut zeu prestatuta, prometitzen dut ez izatea oso luzea, baina historiatxo bat ekarri dut. Trinidad Ibarrolasaren historia da, 87 urte daukaz Bermiotarra da, Trinidaden aite Julian Ibarrolasa, 1996ko gerran atxilo hartu, eta Ezkabako presondegi beldurgarrire eroan ben preso. Han egon zala bere familiaren bizita jaso ahal izan ban, justo Trinidad bere amaren zabelean egoan momentu horretan, eta han ja bere lorratza desagertu izan. Nazionalek frentera eroa ben, bere borondatearen kontra, eta Tarragona inguruan aire eraso batean hilben. Eta oindala 4 urte gogorak argitaratu bazen zerrendak. Argitaratu ziranean kasualidadez aurkitu ben bere izena zerrenda horretan. Trinidadeko oindala 4 urte reklamatu ban bere gorpua etxera ekarri alizatea erorien aranetik, Kolgamurosetik, baina ezinezkoa da. Bera eta beste familia asko nino itxaroten dauz gorpu horrek etxera ekarri eta hileta duin bat egin alizeteko eta horregaz bebai ziklo bat sarratu alizeteko ez. Franco hil zanetik 50 urte igaro dira eta surrealistie badan be ondinokarren traba horrekaz jarraitzen dugu eta ondino beran moduen beste asko dauz, beste historia asko dauz sarratzeko. Olako dokumental bat, guk azken baten egin duguna da testigantza, sufritzen da bizen zenitarteko horren testigantza jaso duguz eta dokumental baten atondu. Olako dokumental bat ez da izeten bakarkako lan bat, talde lana izeten da. Horrezagaitik ezinbestien sari hau bai sufridu ben familizena eta bai dokumentalain ben lantaldiena beba da. Garazi, Iban, Kerman, Dani, Joserra, Eider, Anot, eta baten bataztukot eta bronki botako ztie, baina hortze eurentzako beba da sarize. Bernardo Atxagak nire asko uste daten kontzeptu bat erabiltzen deu, markak izenekoa. Berak izaten dau, pertsonak eta gizartiek badeko gula joera bat aztekoa, ez? Geuzek astu egiten duguz eta asturien putzu horretan jeusten dire, ez? Eta horrez da importantie markak sortzie, memoria kolektiboa eraikitzeko, geuzak gogoratzeko, eta marka horrek sortzen duguz poesiaren bitartez, kantuen bitartez, era honetako sarizen bitartez, edo beste hainbat, kultur sorkuntza espresioaren bitartez. Oso importante da marka horrek sortzen jarraitzea, azken baten memoria barik ez garelako ezer. Eskerrik asko. Zorionak, Oier. Argi geratu da talentu itzela dugula Bizkaian eta ez taldea da talentu horren erakuslea. Gozatu ikuskizunaz.
Ederra benetan ezaz emakume sortzaile eta artisten sarea. Ohorezko lauaseta sariarekin goaz orain. Bizkaiko kulturgintzaren ikurra den familia bateko kidea da gaurko sariduna. 1950ean jaio zen musikan. 3 urterekin bere aitak Balendinek zuzendutako antzerki baten kopla bat kantatu zuen lehenengoz eta hortxe hasi zen bere ibilbide oparoa. 5 bider kantatu du Euskal Herriko Bertsolari Txapelketa Nagusiko finalean, beste 5 aldiz izan da Bizkaiko finalean eta horietatik 2 izan da Araba Bizkaiko txapeldun. Bertso idatzietan ere sari ugari jaso ditu. Musikaren inguruan ere ibilbide oparoa izan du bere gitarra eskuetan, 17-18 urterekin hasi zen bere kontura, gitarra ikasten eta Euskal Herri osoan ibili da bakarlari moduan. Hainbat disko ere grabatu ditu eta kontzertu solidarioetan ere parte hartu du eta batez ere egin duen guztia egin du euskara bihotzean eta ahoan duela. Horregatik eta beste hainbat gauzarengatik aurtengo lauas eta ohorezko saria eskuratuko duena Jon Enbeita Ealo, txalo bero bat. Saria banatzeko zatoz Saria banatzeko hementxe. Eta orain bai Jon zurea da hitza, zorionak. Beti izan dautzat begirunea, lauas eta poetari, gure aitagaz ibilia zan, gerra aurrean mitinlari, ore bat da ta esker honez, bihotza dakart opari, eta aitortza jaso ondoren, orain arteko lanari, gogotsuago ekingo dautzat, euskar harturik gidari, eskerrik asko aldundiata, besarkada bat danari. Zorionak Jon bene-benetan, bihotzez, eta segidan Elisabete Etxanobe Landajuela Bizkaiko aldun nagusiaren hitzak entzungo ditugu, txalo bero bat entzat. Egunon guztioi. Amaitzen ari garen arren, nire hitzaldi hau hasteko utz iesadazue etxe honetara ongietorria ematen. Zeuen etxera, Bizkaitar guztion etxera. Foru Aldundiaren jauregi hau beti ateak zabalik hartuko zaituzten etxetzat hartzea gurako nuke. Eta batez ere, gaurkoa bezalako egunetan. Egun garrantzitsua da Foru Aldundiarentzat, euskara indartzeko konpromisoa duen erakundea garelako. Konpromisoa dugu eta prest gaude beste erakunde batzuekin eta gizarte eta kultura eragileekin lankidetzan aritzeko, gure nortasun propioa eta gure euskara indartu daiten. Eta horregaitik gaude gaur hemen. Jon Enbeitak, Oier Plazak, Angel Errok eta Libe Goitiak egin duzuen lana aitortzeko. Zorionak gauza guztien gainetik, zorionak.
nortasun propioa duen eta bere kultura ondareaz eta hizkuntzaz arro dagoen gizarte hau eraikitzeko egin duzuen ekarpenaren aitortza egitea da sari honen asmoa, eta hala jasotzea espero dugu. Lauaxeta sariak horixe dira, jasotako ondarea indartzeko eta transmititzeko konpromisoaren aitorpena. Gure euskara. Indartsuago bihurtu nahi dugu, biziago, sendoago, leku gehiagotan eta aho gehiagotan mintza dadin. Eta nola ez, hurrengo belaunaldiei helarazteko. Baita, gure gizartera etorri diren pertsona guztiei hurbiltzeko ere, haien jatorria edozein dela ere. Horrenbestez, zorionak esatearekin batera, eskerrik asko ere esan nahi dizuet. Izan ere, sari hauekin, aintzatespena egiteaz gain, batez ere eskerrak eman nahi dizkizuegu. Bizkaiko Foru Aldundiak eskerrak eman nahi dizkizue, Bizkaiko gizartearen izenean, euskara eta gure kultura edatzen eta normalizatzen lan nabarmena egiten duzuen pertsona guztioi. Esteban Erkiaga Lauaxeta pertsona eredugarria izan zen, eta haren izena daraman aitorpen honek. Gaur, saritu saretenon eskuetan jarri nahi izan dugu. Beste pertsona entzutetsu askok osatutako palmaresean sartu dira zuen izenak gaur. Ohorezko zerrenda horrek luzatzen jarraituko du. Euskarak bizirik jarraitzen duen erakusle. Une bakoitzera egokitzeko gaitasuna duen erakusle. Eta zalantzarik gabe, maitasunez zaintzen jarraituko dugu. Por eso, hoy es un buen momento también para animar a todas aquellas personas que no son vascoparlantes a que den el paso, a que se animen, a que se acerquen al euskara, a que lo hablen, a que lo hagan más rico, a que disfruten de la cultura, el arte, la literatura, la música en euskara. Aunque pueda suponer un esfuerzo, la recompensa merece la pena. Eta ezin, gaurkoan honakoa esan gabe amaitu. Egun nahasiak bizi ditugu euskarari dagokionean. Euskalduna naiz, euskaltzalea. Harriduraz jarraitzen ditut euskararen inguruko eztabaidak. Hainbeste liskar eta sesio alfer. Euskara dugu euskaldunon hizkuntza. Herritar askok euskaraz bizitzeko aukera egin dugu. Lauaxetak bezala, Arestiren moduan, Etxepareren arian, gaur ere euskara jalgi adi plazara. Ondo zioen Josean Artze olerkariak. Hizkuntza bat ez da galtzen ez dakitenek ikasten ez dutelako. Dakitenek erabiltzen ez dutelako baizik. Horregaitik aldarrikatu nahi dut, hizkuntza eskubidea indarrean dela gure artean, esanak esan. Euskaraz bizi nahi duenak eskubide osoa du gure artean horrela jarduteko. Urte asko dira giza eskubideak indarrean daudela. Geroztik herritarrok eskubide asko geureganatu ditugu. Gizartegintzan, emakumeen esparruan, berdintasunaren eremuan. Maila horretan jarri beharko genuke euskararen erabileraren auzia. Euskarari egoak emanez eta euskararen erabilera esparruak sendotuz eta zabalduz. Guztioi dagokigu ahalegin horretan laguntzea. Lauaxeta bezalakoen ereduari jarraitzea, euskararen, kulturaren eta hezkuntzaren aldeko konpromisoaren adibide bikaina. Urteko egun guztiak abenduaren 3 izan daitezen. Eskerrik asko. Segituan argazki bat aterako dugu, beraz zatozte irabazle guztiak, Kultura Foru Diputatua eta Aldun Nagusia mesedez. Que me mira bien, sí.